Kaixo guztioi, nire izena Andere Garabita da, eta gaur, tinta bihotz izeneko liburuari buruz hitz egingo dizuet BookTuber Boomeraketarako. Idazlea, Cornelia Funk da, eta misteriozko eta fantasiazko gazteen eleberria da. Gure protagonista, Megi du izena, 12 urteko neska, liburuak biziki maite dituena. Bueno, ni bezala. Bere aita, Mo du izena. Izena raroa, eh? Eta Megi arekin bizi da. Gau batean, Zutontzi izeneko gizon bitzi bat agertzen zaie etxeko patioan. Mori izen arraro bat deituz. Mihiz orgin du. Gau hartatik aurrera, Megiren bizitza izugarrizko giroa hartzen du. Eta bere aita eta berak, ahalmen berezi bat dutela ikasten du. Liburu bat ozenki irakurtzean, liburu hartako pertsonaiak bizira ekartzea da. Baina botere horrek prezio bat du. Nola ez. Liburutatik ateratako pertsonai bakoitzeko, benetazko pertsona bat sartzen da liburuan. Betirako? Ez dakigu. Pertsonalki, izugarriz gustatu egin zait historioa, fantasiaz beteta dagoelako, eta niri liburu hauek pilo bat gustatzen zaizkidalako. Egia da, momentu batzuetan, apur bat aspergarria egin zaidala historioa, ba liburu hau apur bat luzea delako. Baina generalki, super ondo egonda, eta pilo bat gomendatzen dut. Duan, jada dakizue, zoazte tinta bihotz irakurtzera. Agur!